Bueno, arratsaldeon, eskerrak pentsaurrekonta etorri zaten nahi, eta bueno, aztera guaz. Bakebidean aterabide demokratikoen akordioa. Euskal Herria gatazka politikoa eta indarkeria bakebidera eta erabide demokratikoetara eramateko aukera baten aurrean aurkitzen da. Zentzu horretan, bermatutako indarkeria gabeko egoera eta normalizazio politikoerako hastapena izan beharko da, ondoko edukien oinarrituta. Eta nazioarteko komunikate egiaztatzeko moduko zueten iraunkorra eta alde bakarrekoa aldarrikatzea. Jarduera armatua behin betiko usteko borondatean erakusle gisa. Eskubide zibil eta politiko guztien aitortza, proiektu politiko guztien jarduera eta garapena onartuz. Kontuan hartuta giza eskubide guztien aitorpena eta salbuespenik gabeko babesa direla eskubide horixen oinarria. Bildu horretan, alderdi politikoen legea indargabetzea exigitzen dugu. Eskubide nagusien urraketak tresna juridiko horretan oinartzen direlako. Inoren aurkako mehatxu, presio, jarazpen, atxiloketa eta tortura mota guztiak desagertzea. Edo zein dela ere pertsona horien jarduera edota ideologio politikoa. Euskal preso politikoen aurka aplikatzen den espetxe politika etetea. Konfrontaziorako estrategia gisa erabilda eta. Era berean, honako neurri hauek hartzea. Amnistiarako bidean lehen urrats moduan, gatazka politikoak eragindako preso eta ihesari bat bera ere egon ez dadin. Preso guztiak Euskal Herrira ekartzea dispertsioaren amaituz. Gaixotasun larriak dituzten presoak aske ustea. Epaituak izateko zei dauden preso preventiboei behin-behineko askatasuna ematea. Legeak ezarritakoak beteak dituzten zigortutako preso guztiei baldintzapeko askatasuna ematea. Legeak jasotzen dituen espetxe onurak aplikatzea murrizketarik eta arbitrariotasunik gabe. Juridizio eta epaitegi berezien eta salbuespeneko lege oro indargabetzea eta horrekin batera inkomunikazio bertan behera ustea. Militante eta erakunde independentistei politikan aritzeko ezarri zaizkien debeku eta neurri murriztaileek bertan behera ustea. Nazioarteko eragileen parte hartzea sustatzea, giza eskubideen urraketari gertatzen ez dela egiaztatzeko helburuarekin. Erakunde politiko, sindikal eta sozialok etari zein Espainiako eta Frantziako gobernuei galde egiten diegu erabakiak eta ekimenak har ditzatela horrelako egoera bat sortzearren. Alegia, indarkeriarik izango ez dela bermatuta, izango den eta normalizazio politiko progresiboki garatuko den egoera. Era berean, sinatzaileok uste dugu horrelako prozesu batean testuinguruan nonbake eta normalizazio politiko nahikoak lortuak egongo diren. Ezinbestekoa izango dela elkarrizketarako eta negoziazio politikorako guneak zabaltzea. Gatazkaren zioak eta ondorioak osotasunean aztertzeko. Aste honetan, astelenean konkretuki, eta nazioarteko komunitateak egiaztatzeko moduko zueten iraunkorra eta orokorra aldarrikatu du. Gernikako akordioko lehen eduki bete da. Eta akordioaren sinatzaileok uste dugu berau aurrepasua dela. Eta zarantzari gabeko balioa duela Euskal Herria normalizazio politiko eta bake estenatoki bakterentzat daraman prozesuan. Eta kemandako urratxau eta itxarmen honetan deitutako beste eragileen eman beharrekoak, prozesu demokratiko bat berme guztiekin abian jartzeko behar direnak direla adierazten dugu. Egungo testu inguru honetan, Espainiar estatuari eskatzen diogu bere politika alda dezala eta normalizazio politikoa ahalbidetzeko beharrezkoak diren neurriak har dezala. Akordioa sinatu genuen eragile politiko, sindikal eta sozialok
konpromisoa hartzen dugu eta aldi berean herritarrei dei egiten diegu Euskal Herrian sortzen ari den egoera berrian parte hartzera eta motorra eta alde aktiboa izatera. Euskal gizartea bera da Gernikako akordioa osotasunean betetzeko eta bidean izango diren ostoko eta muga gainditzeko bermea. Akordioa izenpetu ez duten Euskal Herriko eragile politiko, sindikal eta sozialei eskua luzatzen diegu honekin bat egiteko eta gurekin batera lan egiteko. Bake eta alternatiba demokratiko prozesua bururaino eraman eta bide hori atzerazin egiteko. Bide batez, Uztarrilaren 22an Donostiako Kursalen jauregian eguardiko 12an ospatuko dugun ekitaldi nazionalerako gonbitea egiten dugu Zumarra eta Urretxuko jende artean.